Kaixo ikusentzuleak, Tokikom sareak urteko jardunaldiak egin ditu berriki Artikan oraingo honetan Nafarroan. Toki komunikabideetako urteko kazetaritza lanik onenak saritu dituzte eta baita eskuartean dituzten erronka nagusienak mahai gaineratu ere. Horiei buruzko gogoetak eta esperientziak partekatuz. Oietxek izango ditugu guk ere gaurkoan berbagai. Eta 2012an sortu zen Tokikom. Ordura arte, topagunean bildutako toki komunikabideek hedabide sailari gorputz juridiko propioa ematea erabaki zutenean, sektorearen behar bereziei modu eraginkorragoan erantzuna ahal izateko. Uneotan, 30 bazkide ditu. Orotara 78 komunikabide kudeatzen ditu tartean goiena, eta 220 lagunetik gorako taldea du atzetik. Tokikomeko zuzendari orokorra Alaitz Artolazabal eta IKT eta komunikazio arduraduna Jose Rojas hartu ditugu platoan. Kaixo eta ongi etorri bioi. Eskerrik asko. Tokikom jardunaldiak lagungarri izan ohi biralakoak talde sentimenduari bultzada bat emateko indar berrituta atera zarete elkartze horretatik, baturaren parte zaretenok? Nik uste dut alakoek beti laguntzen dutela eta ondo etortzen diala elkarrekin zenbait erronken, zenbait gairen ingurun aitzaki hartuta bildu eta aurrera begira jartzeko, ez? Partekatu eta aurrera begira. Normalan alakoetan beti elkartzen garenean beti izaten da lanerako eta pentsatzeko eta ez dakiz da, beste lanerako da bai neurri batean, baina beste giro batean eta beste patxa batekin, ez? Eta horrek asko laguntzen du bai. Nafarroan, aurten lehenengoz, zergatik? Tokatzen zen, ez? Urtero lekuz aldatzen joaten gara eta bazan garaia alakoren batean Nafarrora joateko, 9 edizio behar izan ditugu bertara joateko eta... Bertokoak gogoz, bertan Nafarroan egiteko, gube bai gogoz Nafarrora emateko ekitaldia eta lortu dugu azkenean. Tira, Tokikom sarien 8. edizioko sari banaketarekin ekin zenioten egunari berari, azal, eduki eta ikusentzunezko onenak saritu dituzue, konta iguzue, zeintzu izan dira, toki komunikabideetako urteko lanik onenak. Azalik onena izan da Sakanako Goaize aldizkariaren matxismoari du portadarako, porta oso txukun bat egin zuten martxoaren 8irako, euritako bat marraztu zuten, da hor berba batzuk matxismoarekin eta lotutakoak nola zetozen beti goitik bera barkatu, eta horri eman genion saria. Gero txarranaz ni memoria ariketak egiten, baina edukirik onena gukarentzat izan zen. Itxi dira imprentak, azken imprenta. Oiniz du goratzen azkoitia zan, baina bertoko herriko azkenengo imprenta itzi zan momentuan, reportaje polit bat egin zioten imprenta horri kontatzen egindako ibilbide guztia, zenbat fase bizi izan dituzten, eta zer eman dion zerak imprentak herriari, ez? Eta tokikotasunarekin oso uztartuta, baina aldi berean munduan diren modak eta moduak nola joaten diren aldatzen, ez? Eta uztarketa horri eman genion saria. Eta 3. Ikusentzunezko saria izan zen, Antxeta irratiarentzat, uin inklusiboak deitutako proiektu batentzat, honetan ibili dira, bidazoako bi aldeetan batetik bestera ibiltzen diren migrante eta bestelako kolektibo batzuei ahotsa eta ematen, ez? Bizipen diferentek eta batzeko, oso harik eta polita bai, eta araik eraman zuen ikusentzunezkorik onenaren saria. Aurten, sari berezi bat baita ere bai onda, Nafarro saria, behingoz, ara joan gehan hortan, Kaja Laboralen eskutikan, Nafarroko edabideen artean saritu nahi izan genuen lan bat, azpimarragarria zena, eta berau Ametza Kultura Elkartearen gana joan zen, Pulunpe, dialeko azken saioaren ingurukoa izan zen, eta bertan azpimarratzen ziana zen, ze garrantzitsua zen, ordura arte, bertako komunitateak egindako ahalegina, euskararen ahozkotasuna, euskararen indartzeko irrati horren sorreran eta
hor komunitate egiteko ahalegin hori azpimarratu zen. Tira, egindako lanei errekonozimendu egin eta gero, jarraitu zenuten, kasu honetan, hitzari leku emanez, ezta. Izan ere ohiko izaten da, Tokikom jardunaldietan, alorreko aditu eta arituak ere gonbidatu izatea, euskarazko toki komunikabideen erronkak aztertzeko eta esperientziak eta gogoetak partekatzeko, ezta? Hoi da. Hizlariei tarte bat eskaini genien eta erronka nagusien artean, lehendabiziko aipatu nahi genuen euskalgintzak bizi duen unea, nolabait ere 80. hamarkadatikan inpulso bat hartuta ibilbide bat egin du, baina bada momentu bat, gizartea aldatu den momentu honetan, euskararen inguruko hausnarketa sakon bat egiten nahi da, bertan eragile desberdinak parte hartzen nahi da, eta Euskaltzaindiaren eskutikan lanketa bat egin da, lanketa hori Jon Sarasuak bideratu du hausnarketa gogo eta gune hori beak lantzen nahitu da, eta hedabidei ematen die parte aktibo edo garrantzi bat euskararen inguruko bizi berritze ariketa horretan, eta horren inguruan hitz egiteko eskatu genuen, hedabideak orokorrean, baina bereziki toki komunikabideek hor zeleku eduki dezaketen, ez? Hori da, eta zeleku eduki dezakete. Jon Sarasuak egindako hitzartze horretatik zein ideia nabarmenduko zenukete? Nik hortika, aipatzen zuena zen tokikotasunaren garrantzia, ez? Tokikoan euskerak gertutasun horretan, zelai joko hortan baduela zer irabazia, multimediatasuna aipatzen zen, eta multimediatasun horretan elkartzearen beharra eta eskualdeko unitatea gutxienez eratzeko ez? Beak EHM deitzen ziren, Euskarazko hedabide multimediak, eskualdeko hedabide multimediak deitutakoa, eta nola baitere bat egiten dute Tokikomen lantzen aigan hildo desberdinekin, ez? Batera elkarlanean jardun dezagun, multimediatasuna eta merkatuak eskatzen dituen eskaera berriei erantzutearena. Eta oreka puntu bat topatzea tokikotasunaren eta bideragarritasuna emango duen volumen minimo baten artean, ez da? Bakoitzak, oin arte bezala, bakoitzak bere herritik eta jarraituz gero atomizazio horrek ez duela emoten aurrera jarraiteko eta indarra batzeko, eta hor ematen du eskualdekako formula horrek ematen duela apur bat oreka puntua. Tira, euskararen gaineko hausnarketa, hori ez da, pixka bat erronketako bat izango litzateke. Beste bat, antolaketa eredua hori egokitu eta hobetzeko beharra, ez da izango litzateke erronka. Kasu honetan, gai horri lotuta, AEK-ko bi ordezkarik hartu zuten hitza, zein da euren esperientzia? Zer dela eta eurak gonbidatu? Kontua gu orain, badaramagu Tokikomen barruan urte pare bat sartuta gogo eta prozesu batean, konturatu garelako Tokikon duela 10-11 urte sortu genuen ja, eta momentu horretan sortu genuen edo geure buruari eman genion egiturak tope batzu jo dituela, ez? Eta segun ze gauza egiteko orain daukon egiturarekin ezin dugula orain egiten duguna baino gehiago egin, ez? Eta nahi genituzke hemetik aurrera beste gauza batzuk egin, beste era batera, hobeto eta bar. Eta orduan ibili gara inguruan begiratzen ze beste erakunde egon daiteken antzeko prozesu bat bizi izan dabena, eta hor fijau ginen AEK-arengan hain zuzen ere horregatik, ez? AEK-ak eta Tokikomek zentzu batean oso egitura antzekoa daukate, herriz herriko eta eskualdez eskualdeko zerak dauzkate, eurek euskaltegiak, komunikabideak, baina gero AEK-aren kasuan azkenengo 20 urteetan egin dute prozesu bat, egitura zabal hori nolabait, lan batzuk eta azpiegituretako batzuk behintzat, modu zentralizatuagoan edo ordenatuagoan edo egiteko, ezta? Eta iruditu zitzaigun, interesgarri izan zitekeela entzutea eurek nola bizi izan duten prozesu horretan eta zer ikasi duten bideo horretan, guk ere gurera aplikatzeko edo gutxienez jakiteko guretzako aplikagarri diren ala ez. Hor guk Tokikometik komunikazio talderuntzko ibilbide horretarako, beraiekin dako ibilbidea ezagutze interesgarria izango zen, eta ideia bat eman zutena ez, etengabe, eraldatzen etengabe, eta etengabeko berrikuntzetara hiltzeko optimizazio zentzu horretan elkarrekin batuta beti ere eraginkorrago.
Lagungarri hortaz, ideiaren bat edo beste, zuenera ekartzeko ere. Edozein kasutan, Jose, aipatu duzu, arlo batzuetan aurrera egin ahal izateko, aurrerago jotzeko muga batzu dituela gaur egungo egiturak, ezta? Zeintzu, non nahiko luke Tokikomek aurrera egin eta ezin dezake gaur egungo horretatik egin? Nik uste dut erraz esateko moduan edo zeinek ulertzeko moduan Tokikom da behetik gora eraikitako egitura bat, eta erabaki guneak ere hala daude, edabidetako bakoitzak agintzen du bere etxean, eta gero dago lantalde tekniko bat, saiatzen dara gauza proposatzen, baina talde tekniko horrek ez dauka aginpiderik esan daigun medio bakoitzak zer egiten duen horretan, eta aldi berean talde tekniko horri falta zaio komunikabide horietako bakoitzaren eguneroko esperientzia, beharrak egunean egun eta bizitzea, ezta. Orduan, hor dago desajuste txiki edo handi bat, ez? Egiten dira proposamen batzuk talde teknikotik behar bada ez daudenak erabat ajustauta Tokiko komunikabide bakoitzak egunero bizi duen horretara, eta horren ondorioz joan etorri asko egoten dira, proposamenak 1000 bider borobildu behar dira benetan ejekutatu ahal izan arte, eta orduan, behar dugu nolabait hori beste era batera sinkronizatu, ez? Eta taldearentzako egiten diren proposamen horietan beste parte hartzen modu bat egotea, non medioek, Toki komunikabideetako bakoitzak implikazio zuzenago bat daukan, erabaki prozesu guztietan, eta non talde tekniko horrek beste ikuspegi ez dakizala esan, errealistago bat daukan Toki komunikabide bakoitzean zer gertatzen ari den une oro, ezta? Orduan, nik uste dut nahaztu behar ditugula nolabait Tokikom taldearen talde teknikoa eta Toki komunikabideetako bakoitzaren talde teknikoa, baina ez dakigu oso ondo uztarketa hori nola egin edo nola antolatu, ez? Ze estiloko taldeak egin behar ditugu jende horrekin. Eta era berean, heldu behar dizkigu zenbat gairi, merkatu aldatzen den bizkortasun horretan, gainean dauzkagunak, orain bat dana, ez da etorkizun bat, ez? Digitalizazioak ekartzen dituen erronka guzti horiek, adimen artifizialarena, hori ikaragarrizko abiaduran aldatzen nahi da, horrek ezagutza eta espezializazio bat eskatzen du, eta egitura txikietan hori bermatzea zaila da, eta hain azkar ere zailagoa. Orduan, antolatu gaitezen eta beste esparru horiek ere aldala bete ditzagun eta erantzun diezaiegun, horiek eskaintzen dizkigun aukerak baliatuz. Eta horri gehitu beharko genioke baita ere, oker ez banago gaur egun 78 toki edabide daude, Tokikomen baitan, guztiak ez dira, tamaina berekoak, guztiek ez dituzte, edabide guztiak, esate baterako, goienak badauka telebista, ez da hori guztien kasua, beharrak ere ezberdinak izan daitezke, orduan eta gehiago eta indartsuago pentsa genezake, baina horrek berak ere sortuko ditu hainbat burua uste bidean. Hori da, oso realitate desberdinetako edabideak biltzen dira Tokikomen, 2 langile izan ditzaketen edabide batetikan, edabide multimedia batetaraino. Horrek komplikatzen du lehen esaten izun, horrek komplikatzen du apur bat berrantolak eta hori barrutik nola egin elementu horiek guztiak kontuan hartuta, gauza guztientzako baliagarri eta baliagarri esan nahi, eta baina arte egin dugun ere oso baliagarri izan da, baina nahi dugu indarra apur bat emon lokomotora horri, ez da, eta orduan, piezak ez dela batera kokatu behar ditugu. Hori da, horraino iritsi gara, baina ez dakigu kokatze berri hori zein izan behar da, ez? Horregatik esaten genuen, igual AEK-aren eredutik zeo zer ikasiko genuen. Dauzkagun edabideak indartu eta gainea osatu baita ere mapan, osatzeko badauzkagu txune batzuk ere bai. Tira, hoiek lehengo egunean, hizketagai izan zen dituzten erronka nagusietako 2, 3. bat ere izan zen, mahai gainean, hain justu ere, edabideen inguruko komunitatea sendotzeko beharra. Eta kasu honetan, hizlari lanetan aritu zen Ramon Argelina, bazkideen fidelizazio arduraduna da bera, eldiario.esen 2023 geroztik, eta aurrez ardura berbera izan zuen Greenpeaceen 6 urtez. Berak zertan oinarritzen du komunitatearen eraikuntza? Berak
barneratuta dauka komunitatearen zerbitzura egon behar duela hedabidea, eta komunitate bati komunitate horrek dauzkan informazio eta komunikazio behar horiei erantzuteko prestatuta egon behar dela hedabideko langile, estruktura osoa. Berak, mimo handiz tratatu beharreko gaia dela aipatzen zona zen, eta adibide garbi badao, komunitateko kide horiei, komunitateko pertsonei kide izateko aukera ematen die, eta eraiei estatuto batzuk ere badauzkate hedabideen bertan, beraien eskubideak eta aldarrikatu ahal izateko, ez? Eraientzako figura klabe bat da, esatutzen, hasiera eta amaiera komunitatean dago, eta komunitateko kide horiei erantzun beharra daukagu, eta hortarako, nola baiteko lanketa interesgarria egiten zuten, ez? Bai, kuriosoa zen bere diskurtsoan berak esaten zuen hori dana azkenean esaten zuen, ni enpresa pribatu batetik nator, eldiario.es finean enpresa pribatu bat da, eta ez dauka beharrik berez irakurleak edo bezeroak nolabait inkorporatzeko euren erabaki organoetara, euren erabaki prozesuetara eta bar, baina oso sinistuta gaude, hola egin behar dugula, eta horregatik daukau, hori, bai, estatutu batzuk erakutzen zizkigunan, kasi konstituzio txiki bat, bakoitzan irakurle edo bazkide bakoitzaren eskubideak eta bete beharra zeintzu ziren eta bar, ez? Eta guk esaten genion, guk zentzu horretan, ONG pentsaera hori, edo eurek oso sartuta daukate euren definizioan, euren lana dela kalitatezko informazioa emotea, nolabait kide horien, bazkide horien dieta informatiboa ondo zaintzea, eta ez dakizan nik uste dut elementu hori badaukagu lagun nolabait gurean bebai neurri handi batean, ez da, badaukagu informazioen inguruko misio hori, badaukagu euskararen inguruko misio hori, eta bar, eta hauek egiten diote hirugarren hankatxo bat horri, eta da termino ekonomikoa, ez? Euren diskurtsoa bezeroekiko, bazkideekiko da guk lan egiten dugu zuretzat, gematu egiten zaitugu, ematen dizugu aukera gurean parte hartzeko eta bar, horren truke eskatzen dizugu, apur bat zuk ere bultzatzea proiektua diru ekarpen txiki batekin, ez da? Eta, behar bada, diruan tema hori daukagu gurean, apur bat, oraindik ez dakigula oso ondo nola tratatu, ez? Izan daiteke barrera bat euskarazko medio batez iristeko horren beste jenderen gana, baina aldi berean, input bat behar duguna, eta oso seinale ona, eurek ere hori azpimarratzen zuten, ez dakit zenbat jende baldin badago prest kuota bat ordaintzeko zuk egiten duzun lan horregatik, hori seinale ezin argiagoa da, lan hori baloratu egiten dela, eta barez, hor gabiz bueltak ematen bai hori dana zela, pieza hori edanak zelan enkajatu euren artean. Tira, tokiko hedabideen kasuan akaso, komunitateak are garrantzi handiago hartzen du? Edo baditu ezaugarri batzu, bereziak direnak gainontzekoetatik ezberdintzen dutenak, bere komunitateak? Nik uste gertutasuna zuzenekoa dela, ez? Zenbait bazkidek esaten dutena deske jendeak atea jo eta gure erredakzioetara sartzen da. Jendeari gertuko interesatzen zaio. Urrutiko baina lehenago, aldamenean ze gertatzen den interesatzen zaio, eta zentzu horretan nik uste dut toki komunikabideek komunitatearekin zuzeneko lotura gertuko dut. Eta azkenean ezin dugu ahaztu, nik hori Ramon honekin komentatzen ere zaten gendun, azkenean nondik gatoz toki komunikabide guztiak, ez toki komen gaudenak behintzat, herriak, jendeak sortutako Euskara Elkarteetatik gatoz oso asmo jakin batekin, eta esan gizartearen bultzada batetik, ez da implikazio, nik uste dut maila horretan badagoela implikazio maila handi bat oraindik, eta gure ardura dela nolabait zu hori bizirik mantentzea, ez?
Tokikomek eskuartean dituen proiektuetara etorrita, Match kirol proiektua aipatu nahiko nuke. Euskarazko kirol komunitate berri bat sortzeko intentzioarekin garatutakoa da, otsailean, okerrezpanago aurkeztu zenuten, ezagutzen ez dutenentzat azaldu ezaguzu zer den Match. Nolabait ere Matchek gertuko kirolaren sare soziala izatea du helburu. Nolabait ere, badauka gertuko kirola jende asko oso gertutik bizido, eliteko kirola beste distantzia batetara, eta iruditzen zitzaiguna zen esparru bat badala kirola eta gertuko kirola jendea identifikatu, lotu eta gertuko sentitzen dona, eta euskerak ere hor partida garrantzitsu bat jokatzen dona. Baina gertuko kirola intereseko gai bat badala, gazteentzat ere erakargarria den zea bat dela, eta bestelako komunikazio erreminta batekin, dinamika batekin, komunitate hori aktibatzeko ahaleginetan gabiltza, ez? Klubekin baita ere, elkarlanean, eta... Hori gazta, kirolari, kirolzale, klubentzako izango litzateke, zer moduzkoak ari dira izaten hastapenak ari da bere tokia egiten? Edo goiz da oraindik? Ari da, hastapenak beti izaten dira zaiak eta ez da erreza izaten, baina bagoaz, ez? Pixkanaka bagoaz. Idela pasen astean ireki izan publikora match.eu sare soziala, entzuten ari diren guztiei registratzeko gonbitea hortxe, eta oso lehiakide gogorrak euskagu sare sozialen munduan dano dakigu nola dagoen, azken egunotan gainera nahiko gorabehera izan da, baina erabiltzaile berri olatu handi bat etortzen ari da, horiek pizkanaka inkorporatzen ari dira, eta egingo bidea. Desafioz beteta dator. Hori da. Desafiok ere badaude. Tira, inteligentzia artifizialak ere eskaintzen ditu ez da hainbat aukera, eta horien adibide izango litzateke, maiatzaz geroztik, Tokikon plataforma darabilten, Alea Erran eta Goiena Toki komunikabideen edizio digitaletan, badagoela ez da, aukera berri bat, erredakziotik sortutako edukietara begira, eta injustu ere da, albisteen titularrak eta sarrerak beste hizkuntza batzuetara itzultzeko aukera. Euskara egunerokoan, gertutik bizi ez duten herritarrengana gerturatzeko modu bat izan daiteke hori? Hori da, 2022an egin genuen gogoeta saio baten, Tokikom sariak 2022an bildu genituenen, partekatutako hizketagai bat izan zanez, gure toki komunikabideen helburuetako bat da erdarazkoak erdaraz diharduten jendea euskarara erakartzea. Eta hori lanlerro bat bezala identifikatu zen, eta horren arira ikusten genuen zen, adimen artifiziala baliatu dezakegu, zenbait eduki, hasiera behintzat abia puntua, gazteleraz edo beste hizkuntza batzuetan eman, gaur-gaurkoz gazteleraz, frantsesez eta ingelesez dago, helburua litzateke, badakigulako gure komunitatean hizkuntza horietz haratago badaudela beste hizkuntza batzuk eta hor garatzen lagundu nahi dugu, jarraitu nahi dugu, baina, esaten genuen zen, lehendabiziko amua gazteleraz bota eta gehiago jakiteko euskarara erakartzeko bide interesgarria iruditzen zitzaigun eta hortarako jarri genuen. Hori gozan, ez da bat, gaur egun teknikoki guk posiblekin genuke botoi batekin goien osoa goitik bera beste dozein hizkuntzatan jartzea, ez da, baina lehen komentatzen genduna, ezin dugu aztu nondik gatozen eta zein dan atzean daukagun helburua, euskararen sustapena eta orduan esaten gendun, hor badaukagu tresna tekniko bat aukera bat ematen diguna, baina ez goaz, implantatu ditugun teknologia hauen helburua inongo kasutan ez da sortzen dugun eduki osoa beste hizkuntza batean emotea, baizik eta, euskaraz ez dakien horri emotea pista txiki bat zertaz hitz egiten ari garen, eta nahi bauzu galera sentsazio bat ere zertzea, ez? Ezke hemen dago ez dakizelako testu luzea, eta nik bakarrik ulertzen dut hori da, ez da hortik titularra eta sarrera soilik, ez? Beste hizkuntza batzuetan ematearena. Aipatu duzun hori izango litzateke pixka bat honek eragin duen beldur edo errezelorik handiena? Beldurrak eta errezeloak asko dira eta ez gurean bakarrik. Azkenengo hilabetetan egin dugun beste gauza bat da, zuek Goienan aspalditxo hauetik zegoen, baina zabaldu dugu beste webune batzuetara, testuzko albisteak irakurtzeko, automatikoki irakurtzeko aukera, ez?
hori entrenatzen, makina hori entrenatzen jarri garenean, adibidez irrati batzuetan zalantzak sortu dira. Ostara, ni zergatik jarri bat nire ahotsa entrenatzen makina bat behar bada hemetik 5 urtera etorriko dana niri lanak entzera, ez? Eta holako, erdi kontzientziara gozpen zantzu batzuk egin ditugu handa hemen, da kezka bat mundu guztiak daukana eta guri ere eragiten diguna. Albiste hona da honetan, bagenuela aukera besoa gurutzatuta geratu eta ikusi zer datorren eta horren arabera gauza bat ala beste erabaki, ez? Edo kanpotik datorren produktu hartu eta hori jarri, eta hori egin ordez, egin duguna da, aktibatu buruak, hasi pentsatzen teknologia horiek gure helburuetara nola moldatu ditzakegun, eta modu horretan eta ez beste baten erabiltzen hasi, ez? Eta horretan gabiz. Egiten ari garen bide bat da, oso berria da, mundu guztientzako, guretzat eta The New York Timesentzat berdin, eta bidezka bat markatzen ari gara behintzat, eta ikusiko zer ematen duen. Erronkoietan aukerak ere ikusten ditugu, ez? Ahozkotasunaren lanketarako baita ere bidea ematezon, euskalkiak, egin dituguna izan da, euskalki desberdinetako ahotsak internatu, eta hor desberdintasunak nabaitzen dira zonalde, hortaz, eta gero, bideoak automatikoki azpititulatzen, dana ez dala mehatxu, bideoak automatikoki azpititulatzeko sistema bat ere badukagu, eta hori adibidez oso lagungarri izan daiteke ikasten ari danarentzat, edo euskara oso ondo dominatzen ez duenarentzat, edo besterik gabe, audioak endu nahi duenarentzat momentu jakin baten, ez da, baitu bere alde honak eta bere buru hausteak bai. Tira, tokikomen bitartez, bere baitako komunikabideen arteko hartu emanak izan badira noski, baina sare horretaz gain, horretatik harago ere, badira bestelako harreman, elkarlan batzu, ez da horren adibide besate baterako, baite berekin batera egiten den saretzen egitasmoa, edota Euskadi Irratian, ez da, hainbat saiotan, toki edabidei egiten zaien tartetxoa, horiek dira adibide batzu, baina nazioartean eta badiar duzu, ez da, bestelako hartu eman batzuetan ere. Hori da, sinistuta gaude elkarlana ezinbestekoa dela, elkarlana gure artean eta elkarlana beste edabide batzuekin eta beste agente batzuekin ere bai ez. Zentzu horretan aipatu duzu elkarlanerako hildo batzuk irikita dauzkagula, ekimenen ere Euskarazko edabideen sarean bagaude, ondoren katalanez diharduten, katalan hizkuntzetan diharduten beste zenbait elkarterekin, toki komunikabideen elkarterekin harremana badaukagu, joan den 2023ko martxoan, bertan izan genituen, Getxoko ekitaldian, ospatu genuen ekitaldian bertan izan genituen, Kataluniako, Valentziako, Balearretako, eta zonalde horietako eragile elkarte desberdinak, tokiko komunikabideen elkarte desberdinak, eta nazioarte mailako eragileak ere izan genituen, ez? BBC-ren bueltan harreman bat eduki dugu, saretzen horren emaitzetako bada, BBC-k badauka elkarlan programa bat toki komunikabideekin, eta sare horren bueltan ezagutu dugu beste herrialdetako Norvegiako, Galeseko baita ere, eta Australia aldeko batzuekin harremana baita ere badaukagu, eraiek ere, sare horietan ere josten ari dira. Gero konturatzen zara, azten zarenera burua apur bat altzatzen, norbera eguneroko eman beti pentsatzen du bere problemak direla berari bakarri gertatzen zaizkionak eta baina gero apur bat altzatzen duzu behira, eta berari ikustu baitu norvegiarrak dauzkaten arazo berdinak, eta inkluso pentsa dugun ez dakize soluzio, harrigarri iruditzaiako ez dakizein. Horrek arazoa konponduko espadu ere, batzuetan laguntzen du. Tira, Eusko Ikaskuntzarekin ere hitzarmena, lankidetza hitzarmena sinatu duzue, baina denbora agurtzen ari zaigu eta azken galdera bat. Eusko Jaurlaritza berritik, zer espero duzue, izan duzue, bertako ordezkari politikoekin jada hartu emanik, eta berdin Nafarroako gobernuari dagokionean ere. Hori da, lehen dagotikan ere bide bat egin da, eraiekin, egia da azken urte hauetan, lehenagoko gobernuarekin eta oraingoarekin ere, bestelako harreman mota bat landu dela, edabideen lan mahai bat badaukagu, non sektoreak eta erakundeek elkarrekin, etorkizunari begira, ze langai ditugun partekatzen ditugun, eta bide horretan, edabideen lan mahai horretan lehenagoko gobernuak hasitako bide hortatikan, jarraitzeko borondatea eta gogoa adierazi dute erakundetako EAEko ordezkari berriek, eta bide lagun izateko borondatea eta intentzioa ere bai,
eta diru laguntza sistema berri bat planteatzeko proposamena mahai gainen jarri, eta hori lantzen dihar dugu, eta badirudi bide honetik joango dela. Bai EAE mailan eta baita Nafarroako gobernuan ere badago elkarlanerako lan mahai bat, eta ikusten duguna da, badagoela gogoa eta borondatea sektore hau bultzatzeko eta bide horretan elkarlanean jarraitzeko. Laitz Artolazabal eta Joxe Rojas, eskerrik asko bisitarengatik eta ondo izan. Ni esker zuei. Aukera eskaintzatik.